pozik dator kontu kontari. Zazpi, iru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Sofía, música maite zuen, bella. Sofía, landan bizi da. Musikak txoratzen du. Ikaragarri gustatzen zaio abestea. Eta bere familia eta bere lagunei kontzertuak eskaintzen dizkienean, pozarren entzuten dute. Egun batean, egunkaria irakurtzen zegoenean, zera irakurri zuen. Ara! Musikako txapelketa garrantzitsu bat antolatu zutela. Eta gainera, herrialde guztietako orkestrak gonbidatuta zeuden. Ara! Parte hartu nahi dut, esan zuen Sofiak. Ziur orkestraren batean lana aurkituko dudala. Baina etxekoak etzeuden hain seguru. Eta irira joan nahi duzu? Galdetu zuen bere amak kezkatuta. Eta bakarrik utziko gaituzu? Esan zuen pixka bat azerre, aitak. Eta gure gaueko kontzertuak, jo! Esan zuten bere lagunek. Entzun, esan zuen Jorge zaldi zaharrak. Denak pixka bat beldurtuta gaude, egia da. Baina Sofiak arrazoi du. Talentua dauka eta saiatu egin behar du, noski baiet. Jorge Zaldizaharrak denak konbentzitu ditu. Eta azkenean iritsi da eguna. Iritsi da Sofia irira joateko eguna. Eta horregaitik den-denak lagundu diote geltokiraino. Tren geltokiraino. Urduri-urduri daude denak. Sofiak iriko planoa. Eta egunkaria erosi, eta tren geltokiko kafetegian eseri da kafetxo bat hartzera, eta egunkarian datozen lan eskaintzak irakurtzera. Ara, orkesta askok musikariak behar dituzte. Eta lan eskaintza pilo bat irakurri ondoren, hauxe aukeratu du. Irrifar dizdiratxuen orkestra haundia. Gainera, gertu dago, guazen ba! Sofiak txirriña jo eta atea ireki dute. Lanagatik altzatoz maitea? Galdetu dio atea ireki dion lehoiak. Egia san, ez geneukan belar jalerik kontratatzeko asmorik, baina tira, hemen zaudenez, pasa, pasa aurrera nahi baduzu. Sofiak begiradatxo bat egin dio, barruan daudenei, eta nork ikusi ditu. Irribar dizdiratxuak zituzten den-denak, otsoa, tigrea, lehoia, hartza, krokodiloak, eta azkar batean handik korrika alde egin du Sofiak. Sofiak egunkaria hartu du berriz ere, eta esaten dio bere buruari, arreta gehiago jarri behar diot orkestraren izenari. Haze sustoa, eta irakurtzen jarraitu eta gero, ha, hauxe,
izena ere polita dauka. Belar jale musikazaleak. Ni belar jalea naiz, beraz, gozen. Sofiak ate aurrean dagoenean txirrina jo du. Eta atea ireki dutenean, honelaxe galdetu diote. Lanagatik altzatoz, maitea? Bai, ba, sentitzen dut bihotza. Guk pisu gehiagoko musikariak bilatzen ditugu. Pisu gehiago? Sofiak begiradatxo bat egin die barruan daudenei, eta antxe zeuden hipopotamoa, elefantea, rinozerontea, eta handik joan egin behar izan du berriz ere, eta esaten dio bere buruari, zer zer ikusi dauka pixuak musikarekin. Egunkaria irakurtzen jarraitu ondoren, hauixe aurkitu du, hausnarkarien musika taldea. Nik hausnartzen dut esan du Sofiak. Goazen! Sofiak timbrea jo eta atea ireki dute. Lanagatik altzatoz. Ba, sentitzen dut maitia. Guk tamaina haundiagoko musikariak bilatzen ditugu. Sofiak barrura begiratu eta goruntz zapaiaraino iristen ziren lepaluzeak ikusi ditu. Eta etorri den leku berdinetik joan egin behar izan du. Zer zer ikusi du tamainak musikarekin, esan du pixka bat azerre Sofiak. Egunkari hartu eta segituan aurkitu du beste orkestra bat. Adardun musikarien musika elkartea. Nik adarrak ditut, esan du Sofiak. Goazen! Txirrina jo du Sofiak eta atea zabaldu diotenean segituan galdetu diote lanagatik altzatoz. Bai, erantzun du Sofiak, sentitze dut maitea. Guk adardun baina adar haundiagoak dituztenak bilatzen ditugu, sentitzen dut. Eta Sofia handik azerre zamorratuta atera da. Zer ikusi dute adarren tamainak musikarekin. Jo! Egunkaria hartu du berriro eta orain bai, orain asmatu dut, esaten du Sofiak. Behi musikarien elkartea, ni behia naiz, eta antxe joan da. Ate aurrean dagoenean, txirrina jo du, eta atea zabaldu diote. Eta antxe ikusi ditu barruan, behin pila bat, denak behiak ziren, denak. Eta segituan, behi bat zuzendu zaio. Ez da pentsatu ere, ez, gure orkestran behi marroirik ez, ez, eta atea muturren aurrean itzi diote. Oh! Zer zirikusi ote du? Koloreak musikarekin. Jo! Egunkaria irakurtzen jarraitu du. Ai, asperen eginez. Behi bertutetxuak. Ni behia naiz, eta pixka bat bertutetxua ere ba naiz, eta antxe joan da.
atearen aurrean jarri eta txirrina jo du. Lanagatik altzataz. Sentitzen dut benetan, bihotzez, benetan maitia, baina ez zara nahikoa dotore gure orkestrarako. Agur maitia, sentitzen dut, eh? Azorre bizian atera da, Sofia. Nola? Zer zer ikusi du dotoreziak musikarekin, ea ba. Zelako pigen taldea. Esaten zuen egunkarian beste orkestra bat aurkitzen zuen bitartean. Hei, eta aurkitu zuen, behi zoroen taldea. Ha, hauxe bai, ni behia naiz eta amorroz zoratuta nago. Eta antxe joan da. Txirrina jo du. Eta atea zabaldu diotenean, barre eta algarak entzuten zian toki guztietan. Kaixo, maitia! Lanagatik zatoz! Oso, ondo! Zatoz, aurrera, aurrera! etorri, etorri! Geroz eta gehiago izan, geroz eta hobeto pasako dugu eta... Zatoz, etorri, maitia! Sofia? Arrituta geratu da. Baina, zer da hau? Denak txoratuta daude, baina oso txoratuta. Eta handik lasterka batean alde egin du. Egunkaria irakurtzen jarraitu du, baina nekaturik zegoen Sofia. Txakur ausarten taldea. Katu urrumakurrak. Zertarako begiratu gehiago. Oberena, etxera itzultzea izango da. Alperrik da, esaten du Sofiak burumakur. Triste, geltokiko kafeteiko mai batean jarri da. Eta zerbitzaria etorri zaionean, eta hain triste ikusi duenean, honelaxe galdetu dio. Zer emakume, ez aldoaz ondo gauzak. Ai, eta Sofiak, gertatutako guztia den-dena kontatu dio hasieratik bukaeraraino. Ez nau bat ere harritzen, emakume, esaten dio zerbitzariak. Ni neu ere musikaria naiz, eta zuk bizi duzun hori nik ere bizitu dut. Jendeak ez du musikaz txintik ere ulertzen. Niri ere aitzaki piloa jartzen zizkidaten, belarriak luzeegiak nituela, ilea motxegia, ilea luzeegia, ez nuela kolore edo pedrigi egokierik. Ni ere oso haserretuta azkenean etxi egin nuen. Eta Sofiari gauza bat bururatu zitzaion. Zergatik ez dugu gu geuk orkestra bat sortzen. Ez dugu inor kontratatuko, ez bada bere talentuagatik. Utzi dazu nire burua aurkezten. Ni Sofia naiz. Eta zerbitzariak? Oh, oso pozik erantzun zion ideia bikaina iruditzen zitzaiolako. Baino eski, ni Telonius naiz, eman bostekoa. Eta elkarri bostekoa eman, eta pozpozik orkestra sortzeari ekin zioten. Sofiak eta Teloniusek iragarki bat jarri zuten egunkarian. Eta egunkari horri irakurri zuten musikari pila bat den-denak etorri ziren Sofia eta Teloniusekin hitz egitera. Den-denek erakutsi nahi zuten beraien talentua, eta Sofia eta Teloniusek musikari bakoitzarekin behar zuten denbora eta goxotasuna hartzen zuten.
Denbora tarte baten ondoren, azkenean, lau musikari bikain aukeratu zituzten, eta oso pozik zeuden. Ni ez ninduten hartzen argalegia nintzelako. Ba, niri ez zidaten kontratatzen egurrezko hankagatik, pentsa. Niri potoloa nintzelako ez zidaten kontratatzen. Ba, niri sentibera egia izateagatik ez zidaten kontratatzen, esan zuen otsoak. Sofiak musikaren lagunak izena jarri zion orkestrari, eta noski, txapelketa irabazi egin zuten. Badator txoro txaranga eta Digiporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Ba, jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen magaziak elbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados, ba, marraztira! Goxo, ohean sartu eta bihar arte amets politak egin geratu gabe. Bihar indartxu jaikitzeko lo asko egin behar dugu. Bihar arte Badator txoro txaranga eta Digiporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Ba, jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com.